Kaixo kazetaguneko lagunak, sentitu alduzu inoiz denbora gehiago ematen duzula pantaila bati begira, bizitza errelaz gozatzen baino? Gaurko mundu hiperkonektatuan, mugikorraren aurrean denboraren nozioa galtzea oso erraza da. Baina, esango banizu zure Android telefonoak tresna bat duela, deskonektatzen eta zure denboraren kontrola berreskuratzen laguntzeko? Gaur, ongizate digitalari buruz egingo dugu, eta erakutsiko dizut, urratsez urrats, nola konfiguratu zuen mugikorrean, zure eguneroko hobetzeko. Baina hasi aurretik, zer da zehazki ongizate digitala? Kontua ez da teknologia erabiltzeari uztea, baizik eta modu konsziente eta osasungarrian erabiltzea. Smartphonea tresna erabilgarri izango den oreka bat aurkitzea, eta ez etengabeko distrakzioa, zure atsedenari, konzentrazioari edo harremanei eragingo diena. Zure Androideko tresnan sartzen zarenean, kontrol panela ikusiko duzu. Oso kolpe barriagarria da. Hemen ikus dezakezu gaur pantailaren aurrean igaro duzun denbora zehatza. Zein aplikazio erabili dituzun gehien, zenbat aldiz desblokeatu duzun telefonoa, eta iritsi zaizkizun jakinarazpen kopurua. Abia puntu ezin hobea da denbora zertan joaten zaigun jakiteko. Aktibatu behar duzun lehenengo funtzioa aplikazioen tenporizadorea da. Konturatu gabe sare sozialetan orduak ematen bat dituzu, hemen muga bat jarri dizaiokezu. Aukeratu apa, esleitu eguneko gehieneko denbora bat, adibidez 30 minutu eta listo. Denbora agortzen denean aplikazioa eten egingo da, eta ikona gris bihurtuko da hurrengo egunera arte. Ezkutuko beste harribitxi bat, atxeden modua da. Ohera joaten zarenean konfiguratu. Aktibatzean pantaila automatikoki aldatuko da grisen eskalara. Kolorea galtzen, zure garunak mugikorra ez du batere erakargarri aurkituko. Gainera, nahi ez dituzu jakinarazpenak isilaraziko dituzu, etenik gabe lo egin dezazun. Azkenik, ikasi dolan egin behar baduzu, distrakziorik gabeko modua da zure aliaturik onena. Gehien dituzten aplikazioak alde baterako geldiarazteko eta jakinarazpenak ezkutatzeko aukera ematen dizu. Horrela, eguneko egunean kontzentratu ahal izango zara, une horretan bertan garrantzitsua dena horretan. Teknologia gure zerbitzura dago, ez alderantziz. Zure Androiden ongizate digitala konfiguratzeko 5 minutu bakarrik emateak alde handi eragin dezake nola sentitzen zaren, eta bizitzaren benetako gauzez gozatzeko berreskuratzen duzun denbora librean. Kalitatezko atsedena, elkarrizketa ona edo bakegune bat, besterik gabe. Bideo gustuko baduzu, emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera tutoretza bilatu grago. Hurrengora arte!